Zazpigarrena, Inazio Retegi, Oiartzo ikastolakoa irakaslearen eskutik, Blumen taxonomia edo. Bueno, sentitzen du, baina lehen atxatu dute Moodle liru puntu bat, existitzen zela eta bar, eta orduan, manesek esan zidan, hemen zio, egin goit laneako leku bat, eta nik bertan egin dut. Orduan, kusteri baldin badago, txoina, hotz, hemen zio. Orduan jarri dut leku bat, non Blumen taxonomia eta Moodle jarduerak ikastaro montatu dudan, eta bertan, agertzen da Moodle taxonomia, eta petxakutxan ikusiko duguna, bere bibliografia guztiakin. Eta, petxakutxa honetan, linkak eta historia ditut, eta luzei xamar jungo litzake. Ondorioz, pasa ingo ditu link horiek, eta bukaeran, nahi duenak, irretegi.modelcloud.com horretan, ikase bezala iman lezake izena, eta ikastaro bezala egin, 7 minutun hemen, ez da ginola egin al izango dudana. Bueno, eta ordu, inaziar presentazion, ikasle izaten diet ordenadoretan denetan nire izena jartzen dula, inizio, baina bueno, bazpare, eta zergatik aukeratu dugun Blumen taxonomia, ba, esplikatu nuen, Twitterren partekatu nuen mod.eu/16 horretan, bideo txiki bat, 2 minutukoa, honen oinarri konzeptuala kognitiboak ezetera zeintzu diren, proiektu honen aukeraketan eta dauden irizpideak zehazten dituna. Orduan, flip modun ere, ba, jarri nuen kristolata eman dut Twitterren, eta norbatiek ikusi aldi madu, eta norbatiek ikusi du baten batola daude 2 minutuko laburpen bat, minutu bateko trailer bat, sintesi bat, eta gero ikastaro egiteko modua. Orduan, aukera erekitzen da, ez bakarri ikaslegin zer egiten dugun, baizik egiten duguna, elkarren artien egiteko. Animatzen bada inor. Eta, bueno, abiatu gaitezen, ba, Blumen taxonomiatik, zerk iraun behar du identifikatua, ulertua, aplikatua, aztertua, sintetizatu ebalatua eta sortua. Hoxe da pixka Blumen taxonomia edo ordenan ikastearen taxonomiaren rebizatutako forma. Eta hontan, iraun horretan, zeitun topo egiten dugu, garunaren funtzionamentuakien. Garunak ditu bi osagai, bat word memory ditzen dena eta bar, eta mugatua, eta guen bezala neria, karga-kargaina dago, eta patinatzeko arrisko guztiak, eta beste bat, epe luzekoa. Eta epe luzeko memori hortara, ba, guztatu gitzaideke, Moodle inkorporatzia, eta hortan jardun dugu ikasle egin. Eta hor du, nire gelan, ustegi zuenetan, ba daude, ikasi nahi duten eta aldutenak, ikasi nahi eta zaitasuna dituztenak, ikasi nahi eta zaitasuna minikara garria dituztenak, berren, eh? Eta ikasi nahi ez dutenak. Eta hoiekin, nire helburua izango litzake, denei berdina eman berrian, bakoitzari egokitzia eta eskaintzia, dena partidua ikusteko modua, bakoitzak bere ikas arrakasta bideratzeko modua egitea. Bueno, tordun, guzi horren oinarrian dago, deno atxatu da web 2.0 eta pedagogia 2.0, baina existitzen da pedagogia 3.0 bat, eta ekarpen batzu dituena, eta baita ere, deno atxatutako irretegin, ba, cloud horretan, ikastara bat dago, pedagogia 3.0 ataz, norbatik nahi baldin mahu. Juntatzen magea dozena, elkarrekin egingo ditugu lanak. Gutxi baldin mageare bai. Bueno, tordun, hemen, bi gune nagusi daude, bat izango litzake, modelajea irakasleen aldetik eta egiten dena, eta beste ikaslearen praktika. Eta praktika hori izan litzake, ba, bizkarretik helduta, edo eskutik aramanta, edo izan litzake autonomoa. Tordun, denekin urratxo horiek eta bideratzeko, hemen eskema dutena agertzen denotan, ba, erabiltzen dut Moodle. Eta Moodle hori, bueno, hemen lehen atxatu duten, edukia, pedagogia eta teknologia, TPA-zeak, eta hori, eta bar, eta nola aplikatzen dugun hori hartzen. Eta norbatik interesatzen bat zailo, eta geixio bat genu, ba, hemen ematen dio, eta sartzen da laneako lekura. Eta bisitari bezala juteko aukera duzue. Horren bisitari bezala, hemen daukagu eskor bat, glosategi ikasteko. Eta hor sartzekea, eta iten ditugu lana. Iten dituzte ikasle lana. Orduan, gutxi gara bera ordu erdiko saioak eskatzen dizkiet,
eta gero juteko bai frigorifikora jamon jorjatea, bai WhatsAppea, bai nahi dute lekutera, baina ordu erdiko saioak egita, eta ba, gela, eta gai bakoitzian dauden oinarrizko terminologia ikasteko sistema. Ordu hemen, ba, idatzi ditute, idazta zerbait. Riba. Toan eman enterrei. Enter. Eta adierazten digu, funtzionatzen duen edo, eskormaren historia. Bueno, norbatik egin nahi bau, ba, nola sortzen den hori, ikastara apuntutu dira. Ah, tiratzea eta hau ja pasiatzea juntzera. Eta bueltatuko egin lehenko lekura. Gana batzen nungo den. Txupitzka den. Neon egin goetan. Hala. Vale, eta haure bai fuera. Eta hemen ginen. Hemen ginen, ja aurre hautu ba, gementxe. Zergatik pedagogia 2.0 lantzen dugun. Eta guzi horretan konkrezi joa gelan. Bueno, orduan, eskor makinta ginen, eta nondago hemen diaporama, jun, eta uneko diapositibak, listo. Bueno, hori izango litzake, Bloomren taxonomia horretan, identifikatzia, gogoratzia, memorizatzia lantzeko. Gora hor jarraituz, Bloomren taxonomian, ulertu zer gelditu den lantzeko, ba, galdetegiak, bueno, hor, eman tema duzu ez dago sartzeik, irakazia kontrolatu behar ditu lako azterketa dialako tori dena. Eta gero... Berrogei segundu. Bale, ba, ordu, jazta. Hemen dituzue lotura talerretarako eta nola egiten dien eta bizitari bezala ikusteko, eta irakazia bezala, baita ere pasaitza, ja, erregal omango dizue, ja, banoalako guru hortatik eta beste bajarriko dutelako. Ordu, nahi duenaren zat, eskura galdituko da. Eta, azkeneko, gutxi gora bera, nik berrogeita bost urte egin artean egin zertzen sormena. Nien deintzen nuen gaztia sortu egiten zutela, eta mutxika taldez gaztia sortu egiten zutela, eta barbino, enun gehiago izin izten. Kopiatu bai azkar, baina sortu behandu zamar. Oteizak ere uste behandu zamar sortu zitula. Baina, bueno, apartu zit. Orduan, sortu ere egin dugu, eta sortu duguna, partekatu dugu Twitterren, badagun aukera horrega guteko, bai, orduan, dituzu aukeran Twitter eta gainkotan sartzeko, eta azkeneko despedida betzela, eta bizka bizka, musika neone jarko egin. Ba, eh? Ez dakiz zergatik ez dudan xagua ikusten. Bueno, orduan ikasle guztien ikasle... Amar, segundu. Vale, listo? Eta aire. Mila esker, Ignacio.